Udaro, ekainaren hasieran bidaia bera egiten zuten bastidatarrek. Bilbon autobus bat alokatu eta bertan sartuta abiatzen ziren Ondarro aldera. Familia eta baita neskameak ere. Autobusaren irudiak ere grabatuta datoz, bastiak berak filmatu zituen 16 mm film laburretan. Ohiko hamarkadako irude zaharretan, kabrioleterako autobusa ageri da, eta bertan arkitektoaren seme-alabak hileak airean eta barrez. Ekainera itxi eta irailean egiten zuten buelta. Uda osoa izaten ziren kostaldean. Gizon metodikoa zen bastida, eta familiaren eguneroko bizitza ere ordenatua izaten zen. Goizean goizi jaiki eta mesetara joan, gero handik hondartzara, eta 3 aldera bazkaltzera. Zuen aita eta bere anaiak ere maiz etortzen ziren gurekin bazkaltzera etxera. Hondartzako zereginak bukatu eta gero, aitona ere maiz egoten zen gurean. Gogoan dut, neguko egun batean, Bilboko etxean agertu zitzaigula legatza handi batekin. Gu harrituta gelditu ginen. Izan ere, zuekin oroitu naiz. Horixe izan zen, esan zuena, kontatu zigun Carmen Bastida. Arratsaldean, etxeko lanak egin, asteburuetan ibaian arraunean egitera. Elizara goizeko 7etan joaten ziren. Goizeko 7etarako mesetara joatea ez genuen atsegin, goizegi izaten zen guretzat. Baina eskertu ere egiten genuen horren goiz jaiki izana, batez ere herriko jaietan. 11etako mesetara joan ez gero, Eliza kanpoan buru handiak izaten ziren eta umeekin zain, eta ni oso beldurrintzen buru handiekin.